Arratsaldeon eta ongietorriak azaroak zientziaroko azkenengo ekitalde honetara. Hasi aurretik aipatu, aurreko batzutan ikusten zenituzten argazkiak gaur arazoa ditugu, eta folletoan dituzue 10 argazki amaieralde hortan. Argazki horiek dira, urtero lemnisketak antolatzen do nazioarteko matematika argazki lehiaketa bat. Eta hor azaltzen diren argazkiak dira azkenengo 10 urtetan irabazi dutenak. Horren inguruan liburu bat ateratzeko asmoa daukagu, eta eskatzen dizueguna da, zuen iritzia ematea, hor botu paper bat eman dizuegu, eta bukaeran ateratzerakoan kaja daukazuean, eta bueno, bakoitzak bere iritzia eman, eta ea danon artean aukeratzen dugun, 10 horien arteko argazkirik gustokoena. Orduan gero botua eman, boligrafo batzuk urrutzi ditugu, posible badezoi boligrafoke gero bueltau, bale, botuekin batea. Konforme. Bueno, bitartean, azaldu pixkatxo bat, bueno, urtea bukatzea guaz, azkenengo ekitaldea dugu jendaurrean egingo deguna, eta bueno, agian labur esan barko dugu zertan aritu geran aurtengo hontan. Eta hain zuzen ere, aipatu beharra daukagu, 13. urte izan degula, aurtengoa, eta hasi ginenean, oindala 13 urte ez genuen, ametxetan ere izango, aurten eraman dugun dinamika, eta izkenengo urteetan daukagun hori aterako gendunik aurrera ere ez. Hain zuzen ere, aurten 19 jarduera antolatu ditugu urtean zehar, bai behasainen eta bakarren batzuk ordizian ere. 2 erakusketa jarri ditugu, 3 udalerritan. Horietako bat, lehenengoz kalean jarri genduen, zientzia kalean edo izenpean. Eta baita ere, argazki matematikoen lehiaketa antolatu dugu, aurten 11. izango dugu. Eta guk urtero argitaratzen dugu lemniskata kaierak edo bildumako liburu bat. Baina aurtengoan, geuke argitaratu beharrean, bueno, behasengo paperak bilduman joan da kalera. Baita ere, aipatu beharra daukagu, jende askori esker egin ahal izan degula lan guzti hau. Lehenik eta behin, aipatu nahiko genduke, bueno, parte hartzen dutenak. Hain zuzen ere, bertan zaudeten bazkide askok, zuen ekarpenakin, urtero jartzen dezuen dirutxoarekin, laguntzen diguzuelako guzti hau aurrera ateratzen. Baita ere, hainbat Goierriko enpresa, eta noski, Beasaingo udala, Lazkaukoa eta Ordizikoa danak jartzen dute bere aportazioa, Beasaingona handina bada ere. Horrekin batera, aipatu, instituzio gehiagok ere ditugula geure inguruan, Goierri Balei, Goieki, Lortekek ere laguntzen digu, jende askok, jendea aurkitzen eta laguntzen digute. Guzti hau posible egiteko baitare, aitortu gorra dago, talde hontan, jende asko gaudela lanean, eta isil-isilik musutruk, bolondrez modura lan egiten. Eta bueno, ez dakitei gustako zaien, baina izenak esan ingo ituze demondre. Alde batetik daukagu Patxi Elorza, Martin Garzia, Juan Goiburu, Patxi Plazaola, Iñaki Garzia, Josu Esnaola, Iñaki Sarriegi, Faustino Mujika, eta bueno, itziten erin atzaizuen hau. Eta bueno, horrezaz gain, jendea behar dugu gure aurrean guztia antolatu alizateko. Eta bueno, sekulako poza hartzen dugu, horrela igartza beteta ikusten dugun bakoitzean. Eta bueno, aitortu beharra daukagu gauza bat gehiago. Eta bueno, aipatu dizkizuet izenak, aipatu dizkizuet hainbat entitate eta bar. Baina guzti hau posible egiteko ere hizlariak ekarri behar ditugu, onera. Eta hizlari asko maila oso handikoak izaten dira, oso gorrenekoak, eta bueno, ez gera gu askotan ate joka juten, baizik eta hortarako ditugu lagunak. Eta horietako bat da bertan daukagun persona, Fernando Plazaola. Fernando Plazaola, zientzia, teknologi fakultateko dekanoa da, baina horrezaz gain da Goierritarra, Legorretakoa. Eta bueno, algortan bizi bada ere ejerzitzen do Goierritarraz. Eta guk izugarri zor diogu berari guzti hau aurrera ateratzeko. Eta norbaiti zerbait zor zaionean, iruditzen zaigu, aitorpena egitea importantea dela. Eta ez bakarrik jende aurrean, baizik eta lehenizkatak ja izkenengo 2 urtetan hartu zon bide berri bat aitortza hori egiteko.
Eta hori dela eta beak ezer ezpadakire, bueno, gaur izendatuko dugu Fernando Plazaola egiten duen lan guztigatik Leniskatako ohorezko bazkidea. Eta izendapen hortarako Patxi Elorza lehendakariak emango dizu gure oroigarria. Ederra, eskerrik asko, benetan. Politxea. Bai, utziko dugu horretu. Bueno, baita ere, aitortu barra daukagu, Fernando, geuk jabetzen gerala egiten dezun lanaz, eta orduan geuk eskertzea ere ondo dagola. Baina ez gera bakarra konturatzen geranak egiten dezun lanaz. Beasaingo udala ere konstiente da egiten dezun lanaz. Eta orduan, aitorpena ere Beasaingo udalak egin nahi dizu, eta hortarako gaur daukagu bertan alkatea Leire. Konforme. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, hau sorpresa izan da, ez da, Fernando? Etzekin bezerre, baina gozak horrela inbar dira, sorpresa zarrapatu behar da jendea. Eta, bueno, ez dakit, alata guztizeren nahiko eskertzen dugun egiten dezun lana, Fernando. Bueno, eta ja, aurkezpen ofiziala edo egingo dugu nola bait. Bueno, Fernando, Madrideko Complutense Universidadean Fisika Fakultatean Zientzia Fisikoetan lizentziatua da. Eusko Jaurlaritzako ikerlariak formatzeko laguntza bati esker Helsinkiko Teknologia Unibertsitatean doktoretza garatu zuen eta EHUn doktore izendatua izan zen. Unibertsitate honetan teknika nuklearren bidez materialak ikertzeko laborategia sortu zuen eta MIMASPEK, bueno, beha jakingo zer dan, ikerketa taldearen buru da. Zuzentzen dituen ikerketa lerroak bai materialen eta euren aplikazio teknologikoen zein minbiziaren diagnostikorako eta terapiarako instrumentazio berrien ikerketara bideratuta daude. Besteen artean, ikerketa errektore ordea izan da EHUn, eta errektore funtziotan baita ere bolara batean. Eta egun, lehen aipatu dizudan bezala, Zientzia eta Teknologi Fakultateko dekanoa dugu. Eta, gainaz, esan dugun bezala, laguntzaile sutsu. Eta besterik gabe, nahi dezunean, Fernando, aurrera. Bueno, eskerrik asko benetan, zeren uste gabe galante izan da, eta oso pozgarria, benetan, eskertzen dut. Baina nire kezkazan, eman behar dudan itzaldia, pixka bat ez luzegia izatea, horregatik puntual hasi nahi nuen, baina beti problemak egoten dira, egon dira, naiz goiz etorri, baina bueno, ematen dugu ganditu ditugula. Bueno, nik esan behar dut, nik gai hau beti jarraitu dut, eta beti oso gainean egon naiz, zeren azkenean gu zer gera. Guk kanpora begirate dugu eta aber zer dagoen horrez. Eta guk beti gure barnean daukagu nundi gato, zer geran, nundi sortu garen. Horre beti niri hurbilen eukidit. Eta orduan hemen erakusten dut, pixka bat erakutsi nahi dut, zen izan dan gizaki dan ezkero, nola ezagutzen joan dan, gaur egun gu inguratzen gaituen unibertso hori nolakoa izan dan. Eta gainaz aldatzen ari dena. Aldatzen ari, ez unibertsoa, baizik eta gure ezagutza. Hori da, gustatu zaidana, zeren askotan importanteagoa izaten da bidea emaitza bera baino. Eta horregatik hasiko naiz, unibertso hori buruzko teoria batzui buruz. Zue pentsatu zazu ez dakizutela ezer. Hemen behasainen bizizaretela, alarrea juten ze alde bate edo bestea. Eta gauean zerura begiratzen duzute. Eta zer ikusten duzute, eguzkiak lurra inguratu egiten duela urte, egunean behin. Baita ere hor dauden planeta, zen ezagutzen dituzute, zen izango dan Jupiter, zen izango dan Marti, zen izango dan Artizarra, gora eta bera, baina baita ere egunean zehar buelta bat ematen duela. Eta gero hor daude puntotxo batzuk, beti ematen dutenak leku berdinean daudela. Baina ardaz baten inguruan ere bai buelta ematen dutela. Eta gainera sentitzen zarete, hemen gu oso eroso gaude, lasai gaude, ez errez da mugitzen, lurra geldi dago. Hori izan zen, lehendabiziko teoria esango genukena. Hoxe, egin zana, lurra erdian, eta inguruan dauden, lurra eta beste planeta guztiak. Hori izan zen lehendabiziko teoria esango genuke unibertsoari buruz. Bigarrena etorri zen, ja hemen ezagutza gehiago egon zen. Alde batetik, Gerrekoarrak, Babilonioak eta abar egon ziren, eta hor bereziki Ptolomeus
pertsona honek ere gaur ez du ezer funtzionatzen, ez dakit zer pasatzen den. Bueno, hamen dago bai. Ptolomeos, bigarren mendean idatzi zuen Almagesto liburua. Eta Almagesto liburuan zan, ezan berak idatzia, ordura arte zegoen informazio guztia jaso egin zuen. Eta berak hor ikusi zuen gauza bat, ikuste zuen, eta horra saltzen da, planetak aurrera eta autzera egiten dutela, urtean zehar, pixka bat aurrera, gero atzera. Eta gainera, ez bakarrik hori proposatu egin zuen eredu bat, liburu horretan. Eta eredu hori da, hemen dagoena, eta utzia zute, honekin, bai, honekin hobeto, eredu hori da, esan zuen, nola da, planeten mugimendua, esan zuen, bi mugimendu osatu da, bat, zirkunferentzia bat, zirkulu nagusia dena, eta bestea urtean behin planetak egiten du buelta bat. Horrelako zerbait. Horretarako behar izan zituen 55 zirkulu nagusi. Baina konturatu, orduko ezagutzan, ari naiz Tycho Brahe, ari naiz Galileoren denboran, bera gaizan, beraie teoria honek gaizan, esateko nolakoak izango ziren planeten mugimenduak eta sateliteri balimazioan, hau desan nahi dut, kometa balimazauden, nolakoa izango zen. Eta zehaztasuna milako batean, ikaragarria. Zehaztasun ikaragarriarekin bazekiten, zeruan ezagutzen zituzten planetak, eta ezara nola mugitzuko ziren. Orduan, pasazan denbora pilo bat, eta denbora pilo horren ostean, etorri zen Koperniko. Eta Kopernikok esan zuen, teoria oso ondo dago, aurresan dezakegu gauza guztiak, baina pentsatuta, epizikologo zioiek lurrarekin batera, iguzkiarekin batera mugitzen dira, eta fasean daude. Eta esan zuen, zergatik ez dugu beste gauza bat egiten? Lurra ezer berezi bat bezala hartu, oso ondo dago, lurra zentrutik atera eta eguzkia zentruan jarri. Eta askoz modu erresagoen esplikatzen dugu, ziklo eta epiziklo guztioiekin esplikatzen dara. Eta hori izan zen Koperniko, baina hori ikaragarrizko iraultza izan zen. Alata guztiz ere esan behar dago Koperniko ere bai, beti zirkunferentziak erabili zituen, zen orduan zirkunferentziak edo esfera ziren zerutiar irudi geometrikoa ziren, zeruan zeudenak. Hor ere bai teoria oso interesgarria dago, hemen dago Johannes Kepler, lehendabiziko esan zuenean, planetak ez zutela orbita zirkularra, baiziko orokorki eliptikoak egite zituztela, eta bestetik daukagu Galileo, ez naiz hasiko bere Elizarekin izan zuen historiari buruz, zen hori importante da, baina berak esaten zuen ez, arriba botatzen bali badugu, ibilbide paraboliko bat jarraitzen du. Orduan esan, zeruan, hau da, planetak eta bar, ibilbide eliptikoak, eta lurrean ibilbideak dira parabolikoak. Baina gauza desberdina ziren bata eta beste egiten zutenak. Eta orduan etorri izan Newton eta egin zuen lehendabiziko unifikazio edo bateratasuna esan zuen. Esaten ari zaretena sagar bat erorketa edo ilargia lur planetarantz edo planeta eguzkirantz erortzea gauza berdina dira. Atzean dagoena berdina da. Berak proposatuko indor gravitatorioa. Ez dago zerurean gauza batzuk eragiten dutenak eta beste batzuk lurrean. Ez, zanak berdina dira. Hori da berak esan zuena. Eta hemen jartzen duen bezala. Karo, ja sentzizaizkion kontran batzuk esaten. Eta lehendabiziko izan zen, barkatu, gehiegi pasa dut, hori da. Lehendabizikoa izan zen, Richard Bentley esan zuen. Hau da, zu proposatu duzu indar gravitatorioa. Eta indar gravitatorioa da nodoak egin bezala erakarleak. Erakarlea da, erakarri egiten ditu. Hau da, gorpuz bat besteren gainean indarra erakarlea da. Orduan, unibertsoa ez balima da infinitoa, finito balima da, nunbait bukatzen balima da, mugan dauden gorputzak, argi eta garbi, barrurantz egindarra da barrurantz, eta hori kolapsatu egingo du. Argi eta garbi kolapsatu, hori berehala ikusten da, kolapsatu egingo du. Eta orduan, Newtonek esan zen, bueno, orduan proposatu behar da unibertsoa infinitoa dela. Eta nahiko uniformea, alde guztietatik dagoen indarra zero izan zedin, ez? Justu neutralizatzeko. Eta beste batek, 100 urte berandu esego, Wilhelm Olbers esan zuen, baina unibertsoa infinito balima da, zergatik dago gaua? Zergatik gauak iluna dira?
Zein argia leku guztietatik, izar guztietatik etortzen bali badugu, eta infinito bali badago, izarrez beteta, argiz beteta bali badugu, beti argitasun eduki behar dugu. Baina gu gaua daukagu, iluntasuna daukagu. Hori denbora pasazan hori argitzeko. Eta guen etortzen gara momentu importantenera, esango Einstein aurreko ezagutza unibertsioarena zeintzan. Bueno, lehen da bizi esango dugu, lurrak eguzkiaren inguruan biratzen dagoela, dakigun bezala, eta eguzki sistema esnebidea galaxian dagoela. Bueno, orduan etzekiten horrelakoa zela, orain honelakoa da esnebidea, baina importantzia zen unibertsoa, Newtonek esan bezala, infinitoa da. Infinitoa da. Eta gainera, guk ezagutzen dugun galaxia bakarra da gu bizi garena. Bakarrik galaxia bat dago. Orduan ez zioten galaxia deitzen. Baina galaxia bat dago. Eta hori da unibertsioan dagoen guztia. Nahiz handia izan leku bakarra dago. Eta beste aldetik esatezu eta importantea da. Unibertsoa estatikoa da. Beti berdin izan da. Eta beti berdin izango da. Unibertsoak ez du hasierarik ez amaierarik izango. Orain den bezalakoa beti izan da. Eta beti izango da. Hori izan zegoen ezagutza momentu horretan, eta ari naiz, 1905. Barrakatu. Eta orduan, 1905 urtean, Einsteinek artikulu bat argitaratu zuten eta bi postulatu proposatu zituen. Bata, relatibitate printzipioarena, eta oso erresa dana, eta hemen bideo baten bidez erakutsi behar nizuen, oso polita dana gaina bideoa, baina ezin izango dugu problema informatikoengatik, eta horrek esan nahi du, leku guztietan gauza berdin ikusten direla. Hau da, zuek balin bazadute trenean, askotan ikusten dugu bi tren, ez? Eta geldituta, eta bereziki metron oso ondo ikusten da, zeren kanpoko gauzik ez dago. Eta askotan ez dakizu zu mugitzen ari zeren ondoko mugitzen ari da, ez? Hori da, relatibitate printzipioa. Dagoeneko Galileok proposatu zuena. Eta beste puntu importantea, eta oso importantea da. Argiaren abiadura ez da infinitua. Argiak abiadura badu gutxian, eta muga bat du. Eta hori da argiaren abiadura. Balio ez esango, baina badakigu, hori konstantea da, baldintza guztietan, eta gaineraz berdin da. Berdin da, hau zan bideo, baina ezin dugu ikusi, berdin da zein dan neurtzen duena. Zue badakizute kotxe batean balimazoazte, eta adibidez 1 kilometro orduko, eta pasatzen dizue bat, 120 kilometro orduko, eta badakizute iruditzen zaizuela, 20 kilometro orduko, zue baino harinago dijoala. Argiaren kasuan ez. Bai batak eta bai besteak eta baite guztio beti abiadura berdina neurtuko dute. Hori da lehendabiziko puntu importante, eta horrek iraultza ikaragarria ekarri zuen. Hau da, lehendabizi esan dudan bezala, argiaren abiadura da informazioa transmitiu daiteken balio maksimoa. Eta horrek zer ekartzen ditu? Hortik abiatuta, konzeptu segundo bat, hemen saltatu egin naiz, segundo bat. Bai, saltatu egin da, berdin da. Horrek konzeptu batzuen oso sendo irmo gure barnean edo gizarte guztia zaukan konzeptu guztian hankaz gora jarri zituen. Zen guretzako zer izan da, denbora leku guztietan berdina da. Denbora leku guztietan berdina da. Ez dago denboraren aldeketarik leku guztietan zuk erloju bat jartzen balio, berdina neurtuko du, honek esaten du ezetz. Eta hemen adibide bat jarri dut, eta gainaz, hau, ikusiko dugu egie da. Supos, hau, une batean, bi anaiak bikia ziren, eta bata gelditu zen hemen, eta bestea justan satelite batean. Bueltatzen danean, ze ikusten du? Bere anaia oso zartuta dagoela, eta bera, pixka zartxegoa, baino ez horren beste. Horrek esan nahi du, honen erlojua neurtzen duena, eta honen erlojua neurtzen duena, desberdina dira. Hau da, ez da absolutua denbora. Absolutua ez da denbora. Behatzailearen menpekotasuna dauka nuntza den, ez da absolutua. Hori da, eta esango duzute, eta beste konzeptua, hemen hola bideorik ere ez daukagun, utziko dugu. Beste konzeptu importantea da, espazioa eta denbora bat egiten dutela. Guk, Newtonen denboran, eta guk usten dugu, zer da espazioa? Gauzak dauden leku, ez gauza daudeniko gu jarri dugun ontzi bat bezala. Baina ez dago ezer.
Bakar-bakarrik gauzak hor daude, eta hor espazio dagoela esaten dugu. Eta denbora zer da? Hau da, justu espazio horretan gertatzen diren gauzak, nola evoluzionatu egiten duten. Horrek adierazten digu, hemen esaten du ez biak lotuta daudela. Hortik ateratzen da. Eta esan dut, argiaren abiadura konstantea bada, hau ilargia da. Zenbat denbora behar izan du ilargia gure ganaino iristeko? Segundo bat. Gure ilargitik datorren argia, segundo bat ostean iristen da gure begietaraino. Eta eguzkia balima daukagu, 8 minutu. Orain momentu honetan eguzkia puskatuko balitz, gu ez ginateke kontuduratuko, eta desagertuko ginateke mendi 8 minutu arte. Hori izan nahi du horrek. Eta gu daukagu, momentu honetan daukagun izar hurbilena, Proxima Centauri, 4 urte behar ditu. Eta hemen daukagu Orion konstelazio oso politia dena, eta adibidez hemen dago izar bat, niri asko gustatzen zen da, erraldo gorri esaten dena, eta hemengo argia gure ganaino iristeko 655 urte behar ditu. Gaur egun ezagutzen dugu gainaz bere egituragatik eta jakinik izarrek nola evoluzionatu egiten duten ziur aski lertu egingo zain, dagoeneko ez da existitzen. Segur aski, baina gure ganaino iristeko urte asko pasa behar dira, guk ez dugu jakingo, urrengoe jakingo dute, baina mendi denbora eta gainaz belaunaldi desberdinak. Hau da, guk nahi balin badugu iraganera begiratu zer egin behar du, zerura begira jarri. Gaur egun zoritxarrez, kutsadura luminikoa dela eta zaila da, baina mendian balin badu, zerura begiratzen balin badu, iragana begiratzen du. Iragana, hori da daukaguna. Eta goazen orduan esatea, Olbersen, esaten du Olbersen, zergatik gauak daude? Zergatik argitasunik ez dago? Zergatik? Orduan honekin esplikatzen da, nola argiak abiadura badauka, konkretu ez da infinitoa, denbora bat behar du, guk ez dugu ikusten uniberso osoa, infinito ez dugu ikusten. Guk ikusten dugu argiak behar duen denboran badagoen lekutik gure begietara iristeko, eta hori finitoa da. Eta orduan, gaua daude, eskerrik, bestela pensatzazue, denbora guztian egongo bagina, udan polo artikoan bezala, ez? Ze izango litzateken. Eta guen, gatoz, ez formula bat dago, baina ez begiratu formalari, ni bakarrik idatzitakoari. Einsteinek egin zuen 2015 atera zuen teoria bat, erlatibitate orokorraren teoria. Eta esate zuen, importantea, zerbait matematikoa, espazio denbora hori esan dudana, espazio denbora zerbait fisikoa da, ez da edukiontzi bat, errealitatea dauka. Horren geometria eta barrenean dagoen masa eta energia lotuta daude. Hau da, geometria eta masa eta energia lotuta daude. Hori da horrek esaten duena, eta hori oso gogorra da. Hori oso gogorra da esaten digo, espazioaren kurbadura eta forma barruan dagoen materiarekin lotuta dagoela. Hori da horrek esaten diguna. Eta orduan esaten dugu, masak nolabait lotuta dago bere ingurunean dagoen espazio denbora horren geometriarekin. Hau da, konzeptu filosofiko oso gogorra da, ez da erresa ulertzen hori. Eta esan zuen orduan, eta hori, baina hori ez doka zentzurik. Orduan esan zuten, proposatu zuten esperimentu bat. Eta horretan ere bai, predizio bazan horren ondoren da, argia, gorpuz pixatu baten ondoan pasatzen dena, desbideratu egiten dela. Hori da, honek proposatzen duena. Eta, kasu konkretu honetan, noan ondo, egin zuten esperimentu bat. 1919 maiatzen 29. Eklipse oso bat egon behar zan, eta orduan esaten dute hemen eguzkia daukagu, hemen daukagu lurra, eta ez suposatzen balimada egia dela argiak desbideratu egiten dela eguzkiaren ondoti pasatzerakoan, hemen jartzen balimadugu ilargia, eta orduan dana ilunik dago, eta orduan buendik are gehiago desbideratuko da. Eta hori ikusi zuten, frogatu zuten 1919 urtean, desbiderapen hori zegoela. Eta, orduan izan zen kriston arrakastan, ikaragarrizko arrakasta izan zuen,
erlatibitate orokorraren teoria. Jende guztia hasi izan pentsatzen egiazkoa zela. Adibidez, Times artikulan, New York Times, lege guztietan, mundu guztian, azaldu zen, itzelezko ondorioa hemen lorturikoa. Barkatu, problema dauka. Eta esan behar dugu, geometria, hau da, kurbadura, espazio demoren kurbadura, eta masa lotuta daude. Orduan horrek esaten du, hemen daukagu, masa badaukagu, eta orduan inguruko espazio denbodari kurbatu egiten du. Hori da esaten duguna. Eta orduan zer pasatzen da? Honek esaten digun bezala, orduan, gorputza hemen mugitu egingo da, beste gorputz bat jarriko dugu, azkenen ensaladera bat bezala daukagulako. Orduan mugitzen hasten da horren inguruan. Ez erakarri egiten diolako, izeke bere lekuan mugitzen dira eta hortik bueltaka hasten dalako. Eta horrek esan nahi du, jartzen duen bezala, masak espazio denbora kurbatu egiten du. Eta materiak kurbadora hori segituz mugitzen da. Hau da, materia balima dago, espazio denbora kurbatu egiten du. Eta orduan horren arabera sortzen da mugimendu, baina pentsatu zazue beste gauza bat ere bai. Enik ez dudana esango, baina egin dezakigu, ez dakigu zergatik, baina guk espazio denbora bapatean kurbatu egiten dugu, edo aldatu egiten dugu bere geometria. Masa sortuko litzateke. Formulonek esaten digun bezala. Masa sortuko litzateke, zein berdina dira, hau aldatu egiten balin badugu, hau aldatu dago, eta hemen dago masa. Hori da gertatuko litzatekena. Guazen aurrera, pixka bat. Bueno, hemen beste bideoa nauzkan, eta ezin dut erakutsi bideoietan, esaten dudana da, suposa ezagun, oial elastiko badaukagula, eta hor, sandia bajartzen dugula. Sandia bajarri egiten balima dugu, orduan ikusten dugu, hau, azkenan deformatu egingo da. Hori da espazio denbora, similitude bat. Gu jarri dezagun kanika bat, eta kanika hori, botatik egiten balima dugu abiadura batekin, zer da, abiadura oso handia balima da, hemendik etorriko eta handik ies egingo du. Abiadura 8 txikiarekin botatzen balima dugu, orduan egingo du kanikak ona etorri. Ensaladera batean gertatzen den bezala, baina abiadura konkretu batekin botatzen balima dugu, biraka egongo da. Orbita egonkor batean. Orain ikusten dugun bezala. Hoxe izango da grabetate hori da. Eta bi gorputzen artekoa, zer da? Ikusten duzuten bezala, honek deformatu egiten du espazio denbora, honek deformatzen du espazio denbora, eta horren ondorioz, erakarri egiten dira. Osa, grabetatea gudakiguna da espazioaren denboraren deformazioa. Naiz guk esplikatu hemen gure ondoan beste modu batean, baina realitatean ematen du teoria hau ondo balin badago horrelakoa dela. Eta gainera horrek gauza asko ekartzen ditugu. Alde betetik esan dut, espazio denbora, ente fisiko bat dela, konzeptu fisiko bat dela. Newtonen denboran eta horreko esan dugu, zerbait, nola gu hemen gaude, nunbait egon behar dugu. Gogoratu ezazue, esan dezagun, hainbat mendu, oendala grekotarrek eta azaltzen zen, argazki ez irudi asko daude nun, azaltzen da Atlas horrela eta bere gainean dago lurra. Hori irudi hori ikusi duzute, pintura horiek. Gero momentu batean ja, lurra, Atlas desagertu egin zen, eta ja jendea konturatzen ari zen, bera bakarrik egon zitekela, eta hemen ikusi nora iritsi garen orain. Eta are gehiago, esaten dut kurbadura lotuta dago masa. Bueno, hemen masa jarri beharko nuke masa energia. Zen, badakizute, hemen esan dudan, masa eta energia, EMC karratu gauza berdina direla. Ez dago diferentziarik, horregatik dauzkagu, zoritxarrez, lehergailu nuklearrak. Ze masa txiki batek, biderkatzen balin badu, ze argiaren abiadura 3,8 metro segunduko, hori karratuan itzelezko balioa da. Eta orduan, masa txiki bat, lor dezake ikaragarrizko energia, eta biak lotuta daude. Berdin daude. Eta esan dezakezu ere bai, energia argia zer da, azkena da, energia balima da, baita ere grabetateak erakarri egin behar du ere, bai? Dana lotuta dago, danak bat egiten du. Eta beste puntu bat, eta beste puntu bat da, guk grabetate zentro baten inguruan balima da hemen, erlojuak, esan dugu, erlojuak ez dira absolutuak, motelago mugitzen direla. Berriz hemendik urrun balima gaude, hau da hemen goran, bizkorrago mugitzen direla. Eta hemen adibide bat egin dut. Hau da, ezagutzen duzu, Bilbon dagoen Iberdrolako torrea. Honet dauzka gutxi gora bera 175 metro dauka, eta egin dut kalkulo txiki bat. Suposa ezagun, esaten duen, grabetatea zeinek egiten du lurrak. Eta orduan hemen, grabetatea handiago da, hemen
hemen baino. Orduan, hemen balima gaude, nola denbora esan dugu, grabetatea handiko lekuan gaude, denbora, orduan motelago dijoa, astiroa dago, orduan ikusten dugu gutxiago zartzen ari gara, asko gazteagoa, berriz bat denbora guztian bizibilidadea puntuan, hau da, grabitatetik urrunago, zer pasako da? Erlojuak harinago mugitu egiten dela. Eta orduan, harinago zahartu egingo dela, bikien esperimentua bezala. Karo, diferentzia da, bi hauen artean, denbora diferentzia da, 3 mikrosegundokoa 100 urtetan. Karo, gure mailan berdin da, baina beste mailatan ez, gu ez gera ezer. Eta badakigu adibide konkretu bat, gaur danok erabiltzen duguna, eskerrak teoria honi baliogarria dela. Eta hori da GPS-a. GPS-a zer da? Bueno, horrakun aurretik guazen honea. Zer esaten dugu? Esan dugu, gravitatea handia den lekuetan, orduan motelago mugitzen da erlojua. Grabitatea txikiago den tokietan, harinago mugitzen da. Beste aldetik, abiadura handiago den lekuetan, motelago mugitzen da erlojua. Eta abiadura, hori da, justu, abiadura handiago denean motelago. Guazen igor, suposatzea, GPS-a badakizute dela, satelitea daudela, zeruan, gugandik urrun, eta orduan horien bidez, kokatu egiten da posizio bakoitza. Baina ze pasatzen da, guazen abiaduraren erlojuan, guazen hemen kasu honetan, satelitea hemen dago, eta satelitea gurekiko mugitzen ari da abiadura batez. Orduan zer da? Hor denbora, ikusten duzuten bete, motelago joango da. Izan ere, 7 mikrosegundo eguneko atzeratu egiten da. Sateliterena lurrarekiko. Baina beste aldetik, satelitea goran dago. Ez lurraren gainazalean. Lurraren gainazalean gravitatea handiagoa da. Eta orduan, alderantzizkoa pasatzen da satelitean, orduan harinago joango da. Eta harinago joango da lurrarekiko kasu honetan, ikusten duzuten, 55 mikrosegundo eguneko. Orduan, orokorrean, bia kontutan aurkiz, daukago desbiderapen osoa, eta hori da, 18koa eguneko. Eskerrak hori dakikula, gaur egun joan gaitezke edozein lekutara, eta gure bidea jarraitu, danok egiten dugun bezala. Einsteinen relatibitate orokorrari esker, hori jakine ez bazen, ez ginen izango gai GPS erabiltzeko. Segi aurrera, hau da, denbora ez da absolutua. Denbora erlatiboa da. Bakoitzak darama bere denbora. Eta, bueno, ja ez naiz filosofiaren sartzeko, bakoitzak darama bere, baina fisikoki ala da, bakoitzak darama bere denbora. Bueno, ze gauzak ekarri zituen, oso gutxi esango dut, bueno, hemen nola berandu ni joan, ez dut esango, baina zulo beltzak, gauza oso politia bat da, justu pertsona honena, baina, bueno, zulo beltzak. Dana dakigu zer diran zulo beltzak. Eta lehen da, orduan, teoria honek ja aurresan zuen existitu zitezkela zulo beltzak. Eta lehen da bizikoa behatu da, oendala oso gutxi, 2019an. A ber, 2019an hor jartzen duen bezala, oendala oso gutxi. Zer da zulo beltzat? Gravitatean handia dan, masain handia dan, orduan espazio denbora guztia kurbatu egiten da. Eta argiak ezin du atera. Argiak ezin du atera. Argiak ere ezin du atera hortik. Zeren espazio denbora erabat kurbatu egiten bere gainean. Itxita dago. Hau da, dago espetxe baten barruan. Eta orduan ezin du atera. Eta hau izan zan lehendabiziko argazkia zulo beltz batena. Claro, zulo beltza hauxe da. Hauek ez da zulo beltza zer ondoan, argi eta garbi daude hor dagoen masa guztiak eta hori biratzen ari da ikaragarrizko abiaduraz, ikaragarrizko marrasko dura eta frikzia, torduan sortu egiten da txorro desberdinak eta berotasun ikaragarria, baina zulo beltza hor. Eta hor gainera, hain handia izanik masa espazio denbora itxita, denbora desagertu da. Denbora ez da mugitzen. Denbora bukatu da. Hor ez dago denborarik. Ez dago segundo bat. Ez da pasatzen hor gelditzen da. Eta nik bideratu nahi duen gaira, hau da importantena, unibertsiori buruz, da berak esan zuena Einsteinek teoria horretan, berriz ere, esan dugu geometria, masa energia. Eta hauek dira ekuazio
oso zailak askatzeko. Oso zailak askatzeko. Bera ez izan lehen da bizi, izan lehen askatu zuera. Lehen da biziko eskatu zuena, eta gaina zehazki izan zen, Joas Bril horra zaldudan pertsona hori, eta bera gaina zaiztinek ez zuen pesatzen posibilitaterik egongo zena askatzeko, bakarrik hurbilketa batzuk egiteko. Eta orduan, ekuazioak askatzean zer ikusten da? Unibertsoa ez da estatikoa. Ez dago geldi. Unibertsoa zabaltzen ari da. Karo, berak ez zuen sinisten, inork ez zuen sinisten hori. Orduan, ari gara ez horren beste denbora. Ez da posible, ez da posible. Berak ere ez zuen sinistu. Bere ekuazioek esate zioten hori, eta ez zuen aleginak egongo ditut, hori ez egiteko. Eta orduan berak egin zuen, barkatu, nago beste aldera, egin zuen, bere ekuazioetan, esan zuen, zein da bide bakarra daukat estatikoa egiteko unibertsoa. Ikusuen beste posibilitate guztiak, eta egin zuen, konstante bat, deituko dieguna konstante kosmologikoa, balio konkretu bat egin, horrekin bideratu zuen, unibertsoa bere buruarekin bat egiteko, orduan zegoen filosofiarekin bat egiteko, eta unibertsoa estatikoa izan zedin. Hori da berak egin zuen. Barkatu, baino galdera da, unibertsoa zabaltzen, handitzen, espatzen, ditzen ari da, ala estatikoa da. Zer nor sinistu? Albert Einstein edo bere jatorrizko ekuazioak. Zeren bere jatorrizko ekuazioak esaten dute ez dela estatikoa, alderantziz. Orduan, barkatu, Georges Lemaitre izan zen bere ekuazioak sinistu zituena. Bera zen, abade bat belgiarra, astronomo oso ona, baina teoria honen azpian dagoena, eta berak sinistu egin zituen jatorrizko ekuazioak. Eta esan zuen gainera momentu batean, momentu honetan ekuezik esaten bali madute, unibertsoa zabaltzen ari dela, handitzen ari dela, zer pasako da guk atzera begiratzen bali madugu, nondik gatoz? Orduan egin beharko luke horrela. Txikitzen joango zen unibertsoa. Hori da gertatuko litzatekena. Hori da gertatuko beharko txikitzen joan beharko zena. Bueno, eta hor, berak esan zuen modu batean, hortik atera egiten zen, bide honetatik, unibertsioaren espantsioa benetazkoa balima da, ez dago frogatuta hor teoria batek esaten duena, orduan argi eta garbi noizbait txikiago izan da orain den baino. Eta asko txikiagoa, eta atzera joaten baren momentu baten oso txikia. Materia guztia konzentratutaleku txiki batean, hor zalantzak, baino ez nahi sartuko horrekin, baino zer pasatzen dan. Eta asuntoa da, eta hori nola zehaztu ia posible dan. Experimentalki behaketen bidez. Bueno, hemen ere bideoa naukan, baina ez ezin dugu. Baina bi efektu importante daude, gaur egun danak ezagutzen dugu. Radarra. Radar badak ez dute kotxean balima zoazte, esaten dute ze abiaduran zoazten, edo pasatu zuten marra, edo ez. Hori, hasi zen erabiltzen ez kotxetarako. Baizik eta nebulosak orduan, gero nebulos horiek galaxia zirela ikusi zen, nebulosak nola mugitzen ziren gurekiko. Radarra erabiliz. Hori da, egin zana. Eta beste aldetik, emakume honek, Henrietta Swan Leavitt, egin zuen beste aurrerapen itzela 1912 urtean eta eskerra berari gauzak ulertzeko moduan gaude. Zergatik, zen esaten du, eta ze urruntasunean, non daude izarrak? Urbil, urrun. Oda, oso urbil dauzkagunak, planetak eta hori paralajeren bidez eta hori neurtu ditzazkegu, baina gero eta urrunago balima gaude, non daude, ze distantziara dauden. Hori oso zaila da. Eta hau izan zalen da bizikoa. Henriette Witch, barrakatu eman berri honi, eta eman diot segundo bat, barrakatu, bera izan zauri neurtu zuenak. Eta orduan, Hubblek neurketa batzuk egindik, alde batik Besto Melvin Slipherrek egindako neurketak, abiadurarenak, hau da, radarra optikoa erabilita, eta beste aldeetak honen teorian edo honen sistema, metodologia erabiliz, berar neurtu zituen, galaxiak gero izango zirenekon, gorputza nola mugitzen ziren. Eta ikusi zuen, hemen dago, ze abiaduraz urruntzen diren gugandik galaxiak.
Hau da, kotxeak ze abiaduraz juten diren bezala alde batetik. Eta beste aldetik, ze distantziatara dauden. Eta ikusten dugu, gero eta urrunago balima dago, gero eta urrutiago balima dago, abiadura handiago zies egiten dutela gugandik. Gero eta urrunago, gero eta harinago ies egiten dute. Eta gainera, proporzionaltasun konstante badago. Hau, lerro zuzen bat da. Eta honi deitzen zaio, Hubble, Lemaitre, duela 2 urte ona, Lemaitre sartu dute hor, da abiadura da distantziaren proporzionala. Gero eta urrunago egon galaxia, hau da, gero eta urrunago, gero eta abiadura handiago zies egiten du. Eta hemen daukagu proporzionaltasun konstante H_0. Oso importantea dana. Zen horrek gauza batzuk esango dizkigu. Eta hau, esperimentala da, behaketetak, ez da teoria. Ez da teoria. Hau ere, nik esaten duena oso errez esango dut, oan ja, onartzen dugu eta badakigu esperimentei frogatuta dagoela unibertsoa zabaltzen ari dela. Baina hori jendeak ez zuen sinisten. Denbora asko pasazan, normaladan bezala. Eta Einsteinek ere zer egin zuen, zen Einsteinek zer egin zuen. Unibertsoa estatiko izan behar du. Zen nire ideiek hori izaten, gure ezagutzak hori izaten, gure filosofiak hori izaten du, gure sinismenek hori izaten dute, baina zientziak ez. Eta egin zuen, hori kendu eta Hubbleen gana juntzan handik urte batzuetan, 1931 esan zion, nik sekulan egin dudan gauza okerrena hoxe da. Eta ekuazioetik jatorrizko ekuazioetara noa. Eta segitzen dugu. Hemen daukagu, galaxia guztia gugandik urruntzen ari balima da, Lemaitrek esaten duena, atzera egiten balima dugu, zer pasatzen da. Zekaz. Etxen barrakatu. Unibertsoaren zentron alotea gaude, beti ere azaltzen zaizkigu gauza horiek. Baina ez, zen ikusi dugu, unibertsoko leku guztietatik danak ies egiten dutela, ez dago leku konkretu bat. Hau da, adibidez hau izate gustatzen adibidea, baina egiten balima ezu horrelako pastela, labean sartzen duzu denean orduan zer pasatzen da, baina alde guztietatik zabaldu egiten dela, ez onditxu, horrelako zerbait da. Ez dago leku bat privilegiatua. Eta, zer gertatzen ari da? Eta hori afrogau, ez da galaxiak gugandik urruntzen ari direla, ez, esan dugu, espazio denbora zerbait fisikoa dela, errealitate bat dela. Zabaltzen ari dela, hori, espazio denbora da zabaltzen ari dena, eta berarekin galaxia mugitzen ditu. Hori tiratzen ari gara. Ordua jarri dugu zinta elastikoa jartzen ditugu bi harri hor jota, eta gu zintatik tiratzen balin badugu, zabaldu egiten dira harriak ere, bai ez? Gauza berdinak gertatzen da hemen. Ez da galaxia juten direla, edo harriak juten direla, gu tiratu egiten duguena zerbaitek, eta orduan ies egiten dute. Hoxe da gertatzen ari dena. Oda, gaur, unibertsoa ulertzen dugun bezala. Baina, garo, pensatzazu, jende asko oso kontran zegoen, zen oraindik ere bai unibertso estatikoa jende guztiak nahi zuen, zen esatez duten gainat begira. Orain, momentu kreazionista batera goaz, esaten ari zela horrenak, unibertsoak hasiera bat duela. Hori da esaten ari zarena. Ja beste gauza sortzen diran eta hor, gainez abogatu bat horren aurkakoa izan za Fred Hoyle, izan ere, hau da, guk askotan gure abesti badaukagula izarren hautsa garela. Horrelaga, gara gu ez gera lurti errakuk izarren hautsa gara, eta bera frogatutakoa da, izarren hautsa gera, gu sortuta dago gaude izarretan, horrela da, eta esaten zuen unibertsioaren jatorria, hau da horrek ezin egon intelektuala handi bat sortu egiten zuen. Izan erapera sortu zuen ez nahita, modu txarrean, hori ez zela posible. Baina ez zela posible fisika nuklearraren ikuspegitik ere bai, ez zela posible orduan esatezan bezala, baina ez naiz horrekin sartuko. Eta hori horrela izanik, goazen ikustea, benetan hori posiblea dan, frogatu egin beharra dago. Hori bakarrik dugu zabaltzen ari dela. Baina zabaltzen ari da, suposatzen du nolala, zerbaitek eraginda, unibertsoko masa guztiak euna zabaltzen ari dela. Eta momentu honetan oso argumentu sakonak, oso sakona daude horren alde. Osa, sinistu dezakegu, sinistu ez gustatzen izea, horregatik. Eta zentzu dira, lehen da bizi bat da, laburki, nukleosi, primordiala, gure unibertsitoa oso txikia zenean, materia guztia, hau da, atomo guztiak, hau da, protoiak, neutroiak, kuarkakulunak, oso hurbil zeuden, fusioa sortzen zen. Eta hortik atera zuten, gaur egun unibertsoan zenbat hidrogeno eta helio atera behar zen.
Eta hau izan zen, Gamov, bereziki, bera Ukrainiarra, orduan Errusiarra, eta ikusi zuten helio nukleo bakoitzeko 3 hidrogeno nukleo egon behar direla. Eta hori neurtzen duguna, momentu honetan, espazio hutsean, unibertsoan. Hori oso gauza sendoa da. Eta bigarrena, eta importantena, esango nuke, ondo kosmikoaren mikroin erradiazioa. Zen hemen posible izan da ateratzea unibertsoa sortu edo, ez dakigu zer. Hortik oso denbora gutxirako lehendabiziko argazkia erakutsiko dizuet. Erakutsiko dizuet. Eta horretarako adibide bat jarriko dizut. Noizbait oso txikia izan da, unibertsoa esan dudan bezala. Zue pentsatzen zuela bea jartzen duzutela, berotzen. Gasa hor dago, ez airea, berotu egiten duzute, eta batean ja oso bero dagoena gelditu, eta ez dakizute nola, horrelako labe hori bihurtu egiten duzute, eraikuntza bezain handia. Zer pasako da? Oztu egingo da, ez? Argita garbi, labe hori oso bero zegoenean, handitu egiten bali medu batean, oztu egingo da. Hori da gertatzen ari da, unibertsoa zabaltzen ari direnean. Zabaldu leheno oso txikia zan eta urtzen ari da. Eta guazen gainera, baina momentu batean oso txikia izan da. Eta jarriko eta adibide hau badakigu, gainaz klasean adibide hau jarri egiten dugu gainera. Guazen eguzkira. Eguzki barrenean eta suposa ezagun argi izpi bat, fotoi bat esaten duguna, sortu egiten dela. Eta galdera, zenbat denbora beharko du eguzkiaren erditik azaleraino joateko. Hemen 10.000 urte da, baina gutxi gora 5.000 urte berdin zait. 5.000 urte inguru behar ditu, fotoi horrek, argi horrek, eguzkiaren azaleraino joateko. Ikaragarria. Baina, karo, unibertsoa txikia zenean, hau baino askoz dentsoagoa zan. Askoz ere dentsoagoa. Argi eta garbi zopa bazan, eta gainera argiak ez zuen ez zaukan aukerarik ies egiteko, unibertsoa iluna zan. Erabat iluna, zen argiak guk ikusten dugun egune, han eutxita zegoen ezin zuen ies egin. Iluna zan. Baina, klaro, zabaltzean, ozten doa. Zabaltzean ozten balin bada, iristen da momentu bat hotza ederen, eta hau da, horrelako temperatura, pasata 380.000 urte, zer pasatzen da? Atoma sortzen hasisten dira. Golpetik elektroiak eta protoiak hidrogenoa sortu egiten dute atomo neutro bat. Eta atomo neutro bat zer gertatzen da, suposa ezagun, hemen daukazuten futbol zelaia. Futbol zelaiaren erdian jarriko bagenu hilar txiki bat, eta gradeetan jarri beharko genu haus txiki bat elektroiak, horiek izango ziren eskala batetik bestela. Hau da, protoia edo nukleoa izango lizate, hilar hori bezala futbol zelaian. Eta haus txiki bat izango lizaten gradeetan dagoen bat. Izango genuke, futbol zelaia utxi dago. Eta orduan hori sortu zenean, eguzki egin zan. Unibertsoa ilunin izatetik argitasuna ematean, argia izatea, pilatuta, lotuta zegoen argi guztia zabaltzen hasi zan. Eta orain arte, segitzen du zabaltzen. Eta hori da, gertatu dana. Eta gaineraz, kalkularen arabera, orduan egin zuten, egon behar zuen hori egien balima da, teoria guzti hori, euki behar dugu alde guztietan zerbait, argi hori orduan sortutakoa, gure ganaino iristen ari dena, edo alde guztietatik berdin. Eta hori izan da, hauek neurtu zutenak. Hauek izan ziren, antena bat nahi zuten zarrazana, erabili nahi zuten erradioastronomiako neurketak egiteko, eta hasi ziren kalibratzen. Eta ikusten zuten beti zarata bat bestela, alde guztietatik. Gainez, pasazuten urte bat baino gehiago gauza desberdinak egiten garbitzen. Behin ikusi zuten zirela usokakak zeudela, aberroiek ziren problema eta ez dakit, baina ez zuten lortu kentzean. Zer ikusi zuten? Zerura begiratuta onelakoa, alde guztietara begiratzea, hau da, jartzen balin badugu esfera zeleste guztia gure aurrean eta biplanoan horrelako zerbait. Alde guztietatik argiaz, erradiazioa zetorren. Balio berdinekoa. Horrek esaten zuen, argi eta garbi, unibertsoa momentu honetan era uniformean eta gainez lortutako temperatura, azkenean uin luzera bezalakoa dana da, 2,7 Kelvin gradutakoa dana. Eta hasiera batean
argia egin zenean oso beroa zena, ozten joan egindala, oztudan bezala. Eta hor da, lehen da biziko bidez ikusten dana eta oinarritzen dana Big Bangen eredu guzti hori baliogarria dela. Eta honegatik eman zioten Nobel saria barkatu, Nobel saria eman zioten, zeren horrek frogatu egiten zen unibertsoa benetan zabaltzen ari da, handitzen ari dela. Eta galdera da, ja gauza guzti hori daukagu, eta gure unibertsoak zenbat denbora dauka. Zenbat gutxi gora bera, legea oso erresa da, ikusten dugu hemen dago edo hemen dagoena. Orduan egiten dugu bat zati balio hau, azkenean denbora da. Eta ateratzen zaizue, kalkulu oso simplea da. 13.800 milioi urte balio honen arauera. Esan dezagun, 14.000 milioi urteko bizitza dauka guri unibertsioa guk orain onartzen dugun bezala. Eta lurrak zenbat? Badakigu beste bideetatik 4.500 milioi urte. Honek gehiago ikusten duzuen bezala argi eta garbi, lehen bizen zuen unibertsoak gero lurra sortzeko. Hori da honek esaten diguna, eta segitzen dugu. Eta segitzen dugu esaten hori izan zan beraian neortu zutena, hori da 1995 gero 1990 amarrean eta 2013an satelitea bialdu dira, eta ikusi da, hau ez da era bat uniformea. Pizka bat anisotropia estruktura txiki bada, baina hemendik da kolore desberdinetan aldaketa ezer da, oso txikia. Bat zati 1.000, oso txikia da aldaketa, baina horrek zer bidea, horrek anisotropia honengatik ere bai Nobel sari eman zioten zen horrek bidea ematen digu esateko nola sortu diren izarrak, lehen bizi galaxiak. Zen hor dauden, barkatu, hor dauden ez uniformetasun, ez osoa nahi txikia ez izan, horrek zer sortzen du? Masa pilatzea, zendar gravitatorioa erakarlea da. Eta masa gehiago balima dago, gehiago pilatuko du. Eta hori da bidea ematen dugu, hori dira azkenean haziak galaxia sortzeko. Osa gauzak, puzle hori kokatzen ari da ondo. Eta oain guazen pasatzea 100 urte. Einsteinen aurretik, hau da, zegoen teoria, eta oain, gero azalduko da, 100 urte beranduago. Unibertsoa esaten genuen infinitoa zela, baino galaxia bat bakarri zegoela. Honen ez dakigu infinitoa dan, oso sondia bai, eta ez dago galaxia bakarra. Galaxia milaka milioi galaxia daude, unibertso osoan. Beste aldetik, unibertsoa estatikoa eta egonkorra zela. Ez, zabaltzen ari da. Argi eta garbi. Eta gaineraz, argi dago hasiera bat baduela. 14.000 milioi urte ingurukoa da. Eta karo, esango duzute, karo, zabaltzen ari da. Zue bota egiten balin baduzute, harri bat gora hemen, lurrean, zer egiten du, gora egiten du, eta gero jetxe egiten da. Gero eta indarra handiagoz botatzen balin badu, gorago igotzen da. Iritsi daiteke momentu bat oso fuerte, satelitekekin egiten duten bezala, NASAn edo beste lekuetan edo Europan, botatzen dute indar gehiagorekin eta lurraren eraginetik ihes egiten du. Eta orduan, bi posibilitate behar, baina denbora guztien zer da, gu botatzen dugun harri hori, gero eta biadura gutxiago eukitzen ari da. Orduan jende guztia pentsatzen dure bai, unibertsoa zabaltzen ari dela, baina nola dagoen masa tiratzen duena erakartzeko, gero eta ihes hori, gero eta txikiago edo motelagoa da. Hori da horrek esaten duena. Eta hemen dira oso harin joango naiz, zen ja pasatzen ari naiz, bueno. Eta galdera da, hau alda dena? Ez, bestean gauza daude, honekin lotuta daudenak. Eta beste bada, ze gertatzen da, zuek badakizute, eguzki sistema danak ikasi dugu eskolan, planeta guztiak eguzkiaren inguruan biraka daude. Baina, klaro, abiadura konkretu batekin, orbita egonkor bat eukitzeko. Zen abiadura txikiago izango baliz, eguzkiran zeroriko litzateke, handiago balitz, ihes egingo luke, eguzkiaren eraginetik. Hori da, gure galaxian esne bidean, bi izar, distantzia berbirara baleude, leku desberdinetan, abiadura berdinez mugitu beharko lirateke. Eta orduan hasi ziren hauek, bide desberdinetan, neurtzen zeintzuk ziren abiadurak. Eta espero zuten horrelako zerbait. Gero eta urrunago egotea
galaxiaren zentrotik gero eta astirago egitea, eta hori badakigu, ez? Eguzki sistemane berdin gerditzen da, gero eta urrunago dagoen planeta, geldiago mugitzen dira, Merkurio baino. Ez hori badakigu, hori espero zan, ez? Horrelako zerbait ateratzen da. Ez dauka zer ikusirik. Ez dauka zer ikusirik. Eta beste bide batetik ere bai ez ditudanak hemen erakutsiko. Frogatuta dago zerbait gehiago dagoela. Baina ez dugu ikusten. Ez dugu ikusten. Eta horri dizen zaio materia iluna. Izan ere, orain usten dugu materia arrunta. Zer da materia arrunta? Hemen daukaguna, hemen gurean daukaguna. Hau da, atomoak, protoiak, neutroiak, elektroiak, ez guzti horiek arrunta dira. Horietakoa ez dena. Eta materia arrunteko kilo bakoitzetik beste horretako 5 egon behar dutela. 5 aldiz materia gehiago egon behar du, iluna ezagutzen ez duguna, dakiguna hor egon behar duela, baina ez dakiguna zer zen. Eta bide askotan ari gara begiratzen aber zer izan daiteken eta ez dugu lortzen. Hori da materia ilunarena. Eta onoa 1988 urtera, ja maiera emateko, atzo, 25 urte gutxi gora bera. Orduan, jende guztia, ni neu ere bai, orduan olako hitzaldiak ematen itun, eta asuntoa zan, unibertsoaren masa energia dentsitatea haundia balima dago, ies egiten ari diren galaxia guztia dauek, edo unibertso hori, iritsiko da momentu bat, atzera egingo duela. Hori da espero dana. Berriz, masa txikia balima da unibertsokoa, ies egin dezake, adibidez, satelite bat botatzen dugunean bezala, lurretik kanpo. Hori izan, pentsazezuen guztia. Izan ere, esperimentuak egiten ari ziren, eta hoen azalduko dut, gainaz, bi talde oso handi, ikusteko, galaxien banaketa zeruan, ze eragina izango zuen, galaxien desazelerazioan. Ez? Hori da, argi eta garbi, gero botatzen dugunean harria, gero eta gorago, gero eta abiadura gutxiago zijoa. Ez? Hori da, desazeleratzen ari da. Kanpora botatzen dugunean, eta orduan, ikusi galaxien banaketa nolakoa eragina izan zezaken horretarako. Ez da narresa. Eta orduan, pentsazezana, bide bakarrik unibertsoa zer zan. Dentsitate oso balima da, itxia izango da. Hau zabaltzen ari da, gaur, eta momentu batuan, berantz. Eta berriz ere, implosio bat egiko dugu. Eta berriz oso txikia balima da, betirako joan egingo da. Eta berriz, justu bat balima da, eta gainera zenbaten du unibertso baten inguruan dagoela, hor, ies egingo du baino geldi. Hau da, mugan dago. Eta sorpresa bat gertatu zen, 1988 urtean. Izan ere, bi talde handik ikaragarrizko neurketak egiten, ikaragarrizko diruarekin, baina lortu zuten emaitzak ezin zituzten sinistu. Izan ere, ez dakit egia izango da, baina hori esaten da, horrelako kongresu batean, bi talde horietako burua, kasualitatea komunean gertatu batera egotea. Eta batak beste esatea, lortzen nahi gaituk emaitza bat zentzugabekerik, ez dagoena inolako zentzuri lortzen ari garena, gaizki egiten ari dago zerbait. Zer, guk ere, berdin gaudek, hasi ikusten eta danak modu independentean gauza berdina lortzen ari ziren. Ez zuten sinisten, baina ikusi zuten beste gauza berdina egiten egiezkoa izan beharko zuela. Eta hori izan zen. Eta hau dira, Nobel saria berai eman zaien, ikusi da, unibersoa ez dago bakarri zabaltzen. Eta ez dago zabaltzen, eta zabaltzea abiadura gutxitzen. Ez. Gero eta harinago abiadura handigo zabaltzen ari da. Ez dago egiten horrela. Baizik eta egiten ari da horrela. Oso abiadura handi zabaltzen ari da. Claro, zerbait egon behar du indar gravitatoria erakarlea da. Zerbait aldaratzailea egon beharko du, tiratzeko beste aldean. Eta inork ez daki zer dan hori. Izan ere, hauei ere, Nobel saria eman zaie, 2011an, eta ikusi dute, berriro ere erradarrarekin, kotxetako erradarrorekin, ikusi dute, daudenak, galaxia daudenak, 8.000 urte
baina zaharretara, orduan, unibertsoa azkenean joan dela zabaltzen, baino desazeleratzen. Baino azkeneko berriak, azkeneko 5.000 milioi urtekoak berriz, justu desazeleratzen beharrean azeleratzen ari direla bere zapalkundea. Hau da, egon behar du zerbait, materia irakarri beharrean aldaratu egiten duena. Bai, barakatu. Bueno, eta horri deitzen zaio energia iluna. Iluna zeren ezakigu, inork ezaki zer dan. Izan ere, pentsazazu Einstein oraino iristen dan, zeren gogoratu zer egin zuen Einsteinek, esan zuen, unibertso estatiko izan behar du, zen ere buruak esaten du, gaurko ezagutza, filosofia guztiak esaten du, estatiko izan behar du. Eta sartu zuen, esan duan, konstante kosmologikoa. Orain, 2009 azaldu duanan James Peeblek, hemen lan ikaragarria egin duena, esan du, behar bada, hor egon daiteke berriz ere, atera egin du konstante kosmologikoa, hor egon daiteke arrazoi bat. Ez dago, alare ez dago, ez dago. Izan da, baina ikusi da numen zenbakiak egiten balioak ez datoz bat. Zer esan nahi du honek? Energia iluna horrek alde batetik, efektu antigravitatorio jarri dut, aldaratzailea. Ez erakarlea, aldaratzailea da efektu hori. Espazio osoa bete behar du leku guztietan dagoelako. Eta ez du interakzioa zen ez argiarekin, ez etara material ikusgaiarekin. Izan ere gaur egun, barkatu, zenurrekin bukatuet, ikusten dugu, unibertsoa zertaz osatuta dago, gauza askotaz, baina guk ezagutzen dugu ezer. Osa, guk hemen ezagutzen dugu guztia da, unibertsoaren 4%. 4%. Badakigu, hau egon behar duela materia iluna. Badakigu, baina ez gira gai lortzeko zer den. Ez gira gai neurtzeko eta detektatzeko, baina ziur gaude indirektoki horregon behar duela. Baina ez dakigu, eta gero azkeneko 25 urtekoa, daukagu gehiena, energia iluna. Eta hori ez dakigu ezer. Ez dakigu ezer. Beraz, horrek esan nahi du, ustez gerago ezagutzen ari dela pentsatu, gero eta gehiago ezagutzen bali badago, gero eta ez jakintasun askoz gehiagoa sortzen zaigu daukaguna. Zein dan, nik esan dudan, historia unibertsoarena. Bueno, hemen parte bat ez esan, baina zerbait esan dut. Hau da Big Bangen eredua. Noizbait sortu zen, ez dakigu nola ere, fluktuazio kuantikoa izan daiteke, ez dakigu, baina gerogo gertatu zen inflazio bat. Eta inflazio zer da? Bapatean, unibertsoa zabaldu egin zen, geometria aldatu zen ikaragarri. Geometria aldatzen bali bada ikaragarri ze pasatzen da. Masa sortzen dela. Partikula sortuko ziren. Eta gero ja hemen badakigu bai, hau ikusten dugu. Hau da, unibertsioaren lehendabiziko argazkia, lehen eurak utzi duena. Hau da, 380.000 urte gutxi gora bera, Big Banga egin ostean. Hori bai ikusi dugu. Eta hemen daukagu, hau da, mikroien ondo erradiazioa daukaguna. Hau ikusten dugu, hau da, leiho bat. Eta hor argi egin zen esaten dugun bezala. Gero daukagu, sasoi edo epoka iluna, orduan ez zauden bakarrik, argia zabaltzen hasi zen, baina ez zegon izarrik, ez zegon ezer, bakarrik atomo batzuk, eta denbora bat behar zuen, lehendabiziko galaxiak eta izarrak eta sortzeko. Hau da, eta momentu guzti horietan eduki dugu zabaltzen ari da unibertsoa. Eta unibertsoa esaten duena, unibertsoa egiten ari da. Ez da hor dagoen zerbait, unibertsoa egiten ari da. Zabaltzen ari da eta iristen da momentu bat. Nun ikusten duzu malda hola dator, handitzen ari da, azeleratzen hasten da gainera. Eta gero tarinago zabaltzen ari da, eta ez dakigu zergatik. Eta hau da, azkenean gaur egun gure ezagutzaren historia. Hoxe da daukaguna. Zer izango dugu hemen? Auskalo. Hemen jarri behar dut irudi bat bukatzeko, baina ziur nago ez alegia. Ordain, jende guzia, edo pentsatzen dugu, honelako zerbaiten egon gaitezkela, zein unibertsoa zabaltzen ari da, eta oztasun iritsiko gara, azkenean galaxia guztia babesegatik oso urrun, espazio dara utxa izango da, temperatura jetxiko da, eta hemen ez da egongo. Zabaltzen ari da oso harin, gero azelaratzen ari da, baina euskalo, oso gutxi zagutzen dugu. Oendik ere, esan beharra dago.
Baina ezagutzen duguna, ondo ezagutzen dugu. Hori da diferentzia. Guen dela 100 urte ezagutzen zana, eta guen ezagutzen duguna oso desberdina dago. Eta frogatuta, baina hala ere, askoz gehiago dago ezagutzeko. Bueno, honekin amaitu egiten dut, eta hemen eskerrak eman dizkiet, hitzaldi hau egiteko, nolabait laguntza eman diatena edo bere materiala erabili dudanare bai. Eskerrik asko eta barkatu, bideok erakutsi ez izana eta hasiera hau izatea, izan da bezalakoa. Galderarik? Bai, nik uste dana galdera izan barko lukela. Dana galdera da. Bueno, eskerrik asko hitzaldiagatik, Fernando. Galdera da, esan dezu Zabalkunde hori energia ilunarekin edo erlazionatuta dagoela, badago indar berri baten proposamenik, unibertsoan dauden 4 indarrez gain hori azaltzeko indar berri baten proposamenik edo badago? Ez, momentu honetan ez. Eremuetaz, hitz egiten da eremuetaz, baina ez dago proposamenik. Esatezutago, nahiko berria da. Teoria desberdina daude. Hori esplikatzen. Azkenean hemen azpian dagoena, pixka bat horretan jakitun zarelako, azpian dago, ez dugula hor parte batzuetan fisikaren legeek ezin dute esplikatu ezer. Ez dira baliogarriak. Hau da, uniberso oso txikia zenean, horko egoera ezin dugu deskribatu Einsteinen erlatibitate orokorrarekin. Kuantika sartu behar da. Baina kuantika eta erlatibitate orokorra inorrez da gai izan horredik uztartzeko, unifikatzeko. Ezin dugu ezer esan horri buruz. Teoriak ez dikoaz horren bidez, baina teoriak hemen bakizu zerbait ezagunean asko azaltzen dira. Baina orain arte, gero hor dago ere bai multiversoena, eta beste gauza asko daude hor, Gauza asko dago, baina nik mesaiatu nez esplikatzen dakiguna, hori ja ziurzat hartu daitekera. Baina, hau da, indarra, bakarri laugarren indarrena, eot bosen esperimentoren bidetik emandakoa egonda, baina hemen arlo honetan ez. Beste galderarik? Mila esker izaldiagatik, eta oain jarri dezun azkenengo diapositiba horretan, omega horiek zer erakusten dute unibertsoaren... Mas energia dentsitatea. Unibertsoaren geometria irekia den edo... Bai, hori izango. Hori da leheno geneun bezala, eta momentu honetan gaude, gainera gauza guztiek ematen du lehen esan duen bezala, baten inguruan gaudela. Hori da ematen dura baten inguruan gaudela. Zeren uniberso guztia azkenean oso laua dela ikusten da. Oso laua da, eta baten oso inguruan gaudela ematen du. Baino kontuz, erlatibitate teoriak ere bai oinarrituta dauden gauza guzti hauek efekto kuantikoak sartu egin behar dira. Eta hoendik ez daude sartuta, zeinurk ezakin nola sartu. Eta horrek, esaten diren singularitatek aldaditzazke. Ja egin dira, errusoiarrek bereziki, Zeldovitchen taldeak eta hori egin ditu gauza batzuk, eta orduan kontu zibili behar dugu ja haratago joateko eta zerbait esateko. Orduan unibertsoa maigabea izango zen. Eta beste galdera ber unibertso bakarra daukagun. Hori beste gauza bat, dena sartzen. Amaigabea, bai. Printzipioz, hau da, konturatu zaitezte esaten unibertsoa egiten ari da. Osa, unibertsoa ez da hor dagoen zerbait buruan daukaguna. Momentu baten oso txikia zen. Eta gero euna zabaltzen joan da. Mugitzen ari dena euna. Eta unibertsoa egiten ari da. Gero eta handiagoa da. Eta gerta daiteke, teoria batzuk esaten den bezala, eta hemen Big Crunchen bidean balima daude, gero unibertsoa txikitu egingo da. Ez da galaxiak hurbilago, ez, unibertsoa txikiagotu egingo da. Unibertsoa txikiatuko zean, galaxiak ere bai. Oda, gobat, beti buruan eduki, azkene, eun elastiko hori. Zuetiratzen bali modu zabaldu. Eun elastikoan ezin da barru aldera egin, baina berdin egiten, malguki baten bidez. Berdin. Osea, unibertsoa egiten ari da, ez da hor dagoen zerbait. Unibertsoa egiten ari da, zaila da konturatzea,
Eta igual, beste unibertsio batzu daude, baina hori ezin dugu frogatu. Eta teoria batzu bat daude horretan. Hori? Beste galdarririk? Bueno, Fernando, zoragarri izan dek. Nik aspaldi ikasi nizken gauza hauek. Baina antxe gogoratzen etorri zaida burura, termodinamikaren bigarren prinzipioko entropiaren legearen garai haietan, unibertsioaren hilketa termikotaz. Horretaz ari gara, hemen ari gara horretan. Hori horretan ari gara. Hori nahi nean. Hori horretan ari gara. Horregatik nare, baina ez dagoen, horretan ari gara. Hori da argi dagoena. Izan ere, zulo beltzetan joaten balima da, entropia da konzeptu garrantzitsuena ere, bai. Horregatik, ez hori da, horretaz ari gara, kasu horretan. Baina, auskalo, ezagutzen duguna, beti, hau da, eta nik uste, zientziaren arlo guztietan gertatzen dela, ematen du, sasoi batzutan gainaz momentu batean, hori, asmo hori egon zan, ja, dana ezagutzen du. Bueno, hemeretzigarren mende bukaeran, orduan zintzilariek esaten du, ja, dana ezagutzen dugu. Egin behar dugun bakarrik, azkenean zehaztasun handiago batekin gauzak neurtu. Baina besterik ez, eta begiratu ze pasa dago 20. mendean. Kuantika guzia, relatibitate guzia gauza, ikaragarrizko gureentza. Eta hemen berriro ere, ja ez da iristen, baina ikusi zazu, esaten ari gara, gure unibertsoa gero eta arinago zabaltzen ari dela. Eta hori zerbait gehiago egon behar dugu. Eta ez dakigu. Eskerrik asko, Fernando. Bueno, orain ohartxo batzuk bukaera emateko. Lehenik beti bezala orain tortillatxo batzuk eta ardo pixkat izango dezue, eta nahi badezue berarekin komentatzeko aukera ere izango dezue. Bestalde, komentatu dizuegu lehen botuak eta botatzeko eta poligrafoke, bai, mesedez. Eta zer gehiago, bueno, bukatu dugu, aurtengo saioa, zikloa bukatu ditugu, pentsako ez egutaz librauziatela, baina urtarrilako ja martxan daukeu dana. Eta orduan urtarrila matematikarekin hasiko gera, indarrez hasiko gea zen lehenengo saioan, bertan izango ditugu holtzan, 3 persona indartxu. Alde batetik hor Raul Ibañez, izango dugu Marta Macho eta Pedro Alegria 3 elkarrekin egingo dute hitzaldi bat. Urrengo astean, izango dugu bertan Larraitz Aranburu, estadistikaren inguruan hitz egiteko, segidan eukiko dugu Oiane Garaialde, eta beak hain zuzen ere, gaia oso antzekoa ez, noski matematikoki ikuspegitik, izango da matematikaren zulo beltzak eta zulo beltzen matematika, eta amaiera emango diogu Valentziako Unibertsitateko Maria García Monerarekin, eta beak egiten dona da lan zoragarria papiroflexiaren inguruan irudi izugarriak egiteko. Eta noski urtea bukatzeko falta dugu oraindik lehiaketa, matematika lehiaketa hori, 31 arte, abenduak 31 arte aurkeztu ditzakezu zeuen lanak nahi badezu ere, sari polita daude, eta besterik gabe, bukatu da urtea. Eskertu Fernando hori bertan izatea eta egiten duen lan guztia, eta zuei ere bertan izatea. Eskerrik asko, eta guatu hain tortia hogezuela. Nik uste eskertu behar zaizula zuei egiten duzeten lan ikaragarretik zientzia zabaldu dadin goierrin. Zen hori ez da leku askotan egiten, eta oso ondo egiten ari zarete. Txaloa zuen merezi du. Eskerrik asko. Zuen merezi du.